Ez dabil. Bai, bueno, esatean Juan, hasiko nintzala txantxetan bizka bat parrokiko lan bat egiten ari dan emakume batei irudiak restauratzen Madarixako elizakoak, ermitakoak, ez da. Telefonoz, itzein gendun da, zemoz, galdetu zin da, hemen txe, gorrin, ordu ni bezala, ze ba, diruik ez, hori ez, hortan ez gaude gorrik, birusa, zarion, birusa, eskerrak, bueno, esan nahi dut, gorriz, lehen gorriak ziren gaiztok, gorriak, gero gorriz, diru gutxi, eta oain gorri da birusa, eta horre bai mendelatzen gaitula, ez da, eta beste gauzen artean Pello Hospital, ezin da etorri, la estima da, bidali zien emaila esango dizuet. Arratsalde on Feliz, jaso eta agiria bialdu genion, agiria, noski, ez da. Gertatzen dena da, atzotik Frantses estaduan, joan etorriak asko murriztu eta zorroztu dituztela, soilik etxetik 10 kilometrora, inguruan ibili indezke. Hortik aurrera, joan etorriak oso zehazki motibatuak izan behar dira, jarduera profesionalak, osasun arazoak, familia arazoak, eta deialdiari dagokionez soilik onartuak dira deialdi judizialak eta administratiboak. Zehazki, hitzaldi bat ematera joateko eskubiderik ez dago. Orduan, pena handiz, nire gonbidapena, bertan bera ustera behartua naiz Feliz. Neurri hauek utxienez 4 astetarako indarrean jarri dituzte. Ara, pandemia madarikatu honek ekartzen dizkigun ondorioak. Pentsatu nahi dut ulertuko dezula. Abar, hoxe da. Baina ez hori, bakarrik, beste batzuk ere onutza etorri zienak joan dan astean, deitu dute telefonoz, ezingo geha bajun. Holaxe. Bueno, Unai Oñederra, Lasturralde omen du jatorria, Maite, oseake, baukazu. Eta Lucia Alberro. Unai Oñederra, behan momentu enten, sindikato mailan lana egiten du, berak zehaztu nahi baldima du, zehaztuko du. Eta berez ikasketaz ingenieritza eindakoa, Eliz mailan oso ezaguna dugu, eta Ekuadorren ere, ibili izan voluntario bezala, eta bar. Hortik aurrea, eta Lucia Alberro, aspaldiko laguna dugu, eta bera izan zen gure Elizbarrutian idazkari orokorra, eta, ikasketaz historia ikasi du, eta tesi doktorala bertsolaritza munduan dauka egina, oso ederra. Eta orain Deustoko Unibertsitatean irakaslea da, berez ergobikoa da, hau antiguotarra, ergobikoa, ez dut esango Hernani, eta Astigarraga eta ezarrez, ergobikoa. Edarki hortik aurrea, zuena da hitza.
luzego daka. Pizten badet, bai. Bale, ez baino, bai, bideo batik. Ez dakit zertatuko zaidan. Behin hitz egin ten hasita, ez dakizu nora jongo zean, non diraten, bale. Bueno, ondo, mila esker gonbidapena batik, egunon, Unai Oñederra naiz. Nereak deitu zidanean, esan zidan hemen Azkoitiko parrokian, espiritualtasunari buruzko jardunaldi batzuk edo iten nahi zinatela, Sarasuak esan ziola ni gonbidatzeko edo, Arantzazun emanula olako hitzaldiren bat eta ea animatuko nintzen onera etortzen, hitzaldi bat ematera edo nire testigantza ematera. Nik argitu nahi dizuet, hasteko, nien naizela espiritualtasunaz hitzaldiak ematen dabilen guru bat, naizela hain modan dauden autolaguntza liburuak idazten dituen aditu bat, ikuste duzue, nizue bezalako pertsona arrunta bat naiz, ni berez esan du, donostiarra naiz, familia egonkor batean, familia sinistu batean jaioa, ekonomikoki gauzak ondo zituna eta arazo berezirik ez dituna izan, beraz ni izan naiz, ia dena jasota eman duen pertsona bat, eta behin hori hortik saiatu dana bizitzan asmatzen eta bizitzan zoriontsua izaten. Hau horrela izan da, nolatan animatu naiz eta nolatan esan diot baietz hitzaldia emateari. Animatzen naiz olako hitzaldiak emateko, hitzaldi hauek prestatzen asko ikasten detelako. Arantzazutik deitu zidatenean hitzaldia emateko, bere garaian, intzidaten galdera izan zen, zer lotura du zure konpromiso sozialak eta zure espiritualtasunak. Hori izan zen galdera. Eta nik esan, nik horrei erantzuna bere ala emate diot. Lotura guztia du. Ni elan nabil, ela sindikatuan, nire espiritualtasunagatik. Baina, eskatu zidaten, hori pixka garatzeko 15 minututan edo. Orduan nik zer egin nun, nik atzera begiratu nun, nire bizitzara begiratu nun, nire bizitzan egin ditudan erabaki eta barra, eta bizitza horrei kontakizun bat jarri nion. Milaka kontakizun hartu nitzaken bizitzatik, baina hartu nun bat, eta espiritualtasunetik begiratuta hori egin nun. Eta ariketa hori niretzat oso lagungarria izan zen. Eta horregatik Sarasua eta konpainiari eskerrak eman izkien, eta horregatik ere emate dizkizuet eskerrak, Felix, Nereari, beste olako aukera bat emateagatik, bai. Kasu hontan galderak desberdinak dira, ez da galdera hura. Hemengo galdera da, nola bizi dudan espiritualtasuna alde batetik, eta bestetik, hau du, zailagoa da, nola gustatuko litzaidaken uste etolako zeroa izala, etorkizuneko kristautasuna izatea. Orduan nik galdera hori entzun da, nun lehenengo gauza da, Arantzazurako zer prestatu nun, ez? Junitzan ikustera, baliagarria zen. Eta hartu nuen lehenengo sorpresa izan zen, 5 urte pasadialaia hitzaldi hartatik. Denbora oso azkara pasatzen da, eta hori izan zen ere lehenengo sorpresa. Gero behidatu nuen, baliagarri zitzaidala, hau emateko, lehenengo galderai erantzuteko, eta nik ikusiko dezuen bezala, nire nola bizi dudan espiritualtasuna 3 fasetan banatu dut. Bigarren bigarren galderari erantzuteko, saiatuko naiz, 3 fase horiek erabiltzen edo, nire etorkizuneko kristautasuna nola nahiko nuken azaltzeko. Baina, hori ikusiko du nola ateatzen da. Orduan, hasteko, nik esan deten bezala, nik atzera begiratu nun da, nire bizitzan, nire bilbidea 3 fasetan banatu dut. Eta 3 fase horiei izen bana jarri diet, eta izen bana hau, ekarri ditudan, 3 liburu hauekin erlazionatu dut. 3 liburu hauek nire bizitzan, benetan eragina izan duten 3 liburu dira. Bada El Proyecto de Jesús, Jose María Castillorena, beste bada Las Bienaventuranzas, Adolfo Txerkolesena,
Eta bestea da una espiritualidad desde abajo Ansel Grunena. Bueno, orduan, esandakoa eta azpimarratu nahi dut, gaizki ulerturik ez egoteko, nik hemen kontatuko dutena da, nire bizitzaren interpretazio bat, kontakizun bat, arbitrarioa eta oso simplifikatua, nik aukeratu dutena 1000 aukeretatik. Eta aukeratu dut hau, iruditzen zaidalako baliagarria izan daitekela nire espiritualtasuna azaltzeko. Orduan, hartzazue, kontatzen dudan guztia, pintzekin eta bere matiz guztiekin. Mesedez. Orduan, 3 fase hauen izena da, lehenengo fasea, nire jaiotzatik gutxi gorabehera Bartzelonako Olinpiadetara doana, da espiritualtasuna begi itxiekin. Bigarren fasea da, 93tik edo 2009 arte doana, espiritualtasuna begi irekiekin, baina espiritualtasuna goitik. Izenak azalduko ditut hitzaldean zehar, eta zergatik izen horiek, eta beraz, zentzu hortan lasai. Eta 3. fasea da espiritualtasuna behetik. Bueno, hasteko lehenengo fasea, espiritualtasuna begi itxiekin. Izen hau Adolfo Txerkolesen hitzaldi batzutatik, edo ikastaro batzutatik hartu nun, Las Bienaventuranzas. Hor, Adolfo Txerkolesek esaten zuna zan, begiak izten ditugunean, elebatu bezala egiten gehala, eta gauza guztiak eder ikuste ditugula. Eta azten gehala esaten, denak anai arrebak dira, gera, nik denak berdin maite ditut, baina gero, begiak zabaltze ditugunean, azten gehala, hori ez deta inbeste maitenik, beste hori ere, eta hori gorroto dut, bai? Hau da, espiritualtasuna begeitxiekin da, bertan goxo, norbera bere baitan, errealitate zikin hori aparte utzita, horrelako espiritualtasun, ez dakit, narkotiko bat edo lasaigarri bat. Ez duna zer ikusirik eguneroko bizitzarekin. Eguneroko bizitzak bere balio terrenalekin doa, eta bero badakazu beste bizitza intimo espiritual bat, ez? Hori da pixkat espiritualtasuna beti. Eta nik adibide honekin azaltzen dut. Nik garai hortan Auskalo Aisialdi taldean nenbilen, Antiboko parrokian, eta ekintza eta jarduera mordoa antolatzen genitun umeekin. Baina beti bileretan azaltzen zen galdera. Aizue, noizbait fedeari buruzko saioren bat inbarko dugu. Eta denak isilik gelditzen ginen. Guretzat 2 mundu diferente zian. Batzan eguneroko bizitza jarduera tope genbiltzena, eta bestea zan bizitza fedearena. Hori konpontzeko, halako eskola teologia, eskolatxo bat sortu genuen, eta hori irakurri genuen Jose Maria Castilloren liburua, Un proyecto de Jesús. Eta hor ikusi genuen Jesusek baduela proiektu bat eguneroko bizitzarako. Proiektu hori Jainkoaren erregetza ditzen dela, eta abiatzen dela, okerren daudenen, zapalduen, pobretuen, eta herrixearen bizi eta bizimodua hobetzetik. Imaginatu dezakezue, liburu horrek begiak irikizizkigun, bigarren fasea, espiritualtasuna begiak irikiekin. Imaginatu dezakezue, gazte taldek hementsu hori entzutean esan genuen. Konponduko ditugu munduko arazo guztiak, gure indarrakin. Horrei, ni guain ikasi detori, horrei deitzen zaio individualismo heroiko. Ansel Grunek horrei deitzen dio espiritualtasuna goitik. Zer da espiritualtasuna goitik? Gure indar utxean sinistuta, evangelioan idatutako ni ideal bat sortzen dugu gure barruan, superio moduko bat. Eta saiatzen gera gure indarrutxekin, buru belarri, gure ni ideal hori lortzen. Horrek badu asko egotik, ze asko saiatzen zea besteen aurrean eta koherente izaten, koherente adierazten eta bar. Orduan, espiritualtasuna goitik badu arrisku hori. Alaxe bilinitzani urte haietan, 2009 arte, erabaki desberdinak hartuz, sinistuta edo lortzen saiatzen ere ni ideal hura, ez?
zein nun, lehen esan du, hasi nintzen etxe gabekoekin voluntariotza egiten, Ekuadorrera juten voluntario bezala. Aurrerago enplegua utzi genuen eta Eritreara junginan urte beterako. Aurrerago berriz enplegua utzi eta eszedentzia hartu umeak zaintzeko. Eta hola, junitzen erabaki desberdinak hartzen, 2009an krisian erori arte. Eta nola erori nintzen ni krisian 2009an? Ze diru sarrera behar genitun, berriro ere enplegu fundamentuzko bat behar nuen, eta konturatu nintzen aurretik hartutako erabaki askok enpresetako ate asko itxizi zizkidatela. Enpresetako ateak itxita, irakaskuntzan proba bat egin nun, baina oso gaizki junzitzaidan, oso esperientzia txarra izan nun, eta zulean bukatu nun. Eta hortxe bukatzen da nire bigarren fasea, zuloan, ondoratuta. Ordura arte ibili nintzen, buru belarri, jotasu, ez? Nire ni ideal hura bilatzen, nire indarrutxekin, eta beti pareta berdinaren kontra jotzen. Nire ezintasunen kontra, nire mugen kontra, nire akatzen kontra. Eta azkenean porrotak ispiluaren aurrean jartzen zaituen arte. Eta orduan, ondoan zaudenean, ez? Etzea gai ezer egiteko. Oso txiki sentitzezea. Eta ez dezu beste erremedioi jainkoan aurrean makurtzea baino. Eta zuk ezin dezunez ezer egin, besteen eskuetan usten dituzu gauza. Eta inguruan maite zaitun jendea eukitzeko sortea badezue, konturatuko zea, besteen eskuetan zaudela eta beste eskuetan esku honetan zaudela. Eta intuitzen hasten zera, jainkoak baditula beste bide batzuk, zuk uste ezen dituztena, eta zuk ulertzen ez dituzunak, baino besteen eskuen bitartez, jainkoaren eskuetan zaudela, eta esku honetan zaudela. Eta hori da, espiritualtasuna betik. Zure ezinetik, zure ahuleziatik, konfiantza dezu, esku honetan zaudela, jainkoaren eskuetan zaudela, eta hortik abiatuta, eta leno zenun karga astunura kenduta, superni horren, ni ideal horren karga hori eta dena zure esku dagonaren karga hori kenduta jainkoangan utzi dezulako, beste modu batera ere jarraitzen dezulanean jainkoaren erregetzaren ate. Vale? Orduan, hori izan da hirugarren fasea, espiritualtasuna behetik. Justo nik irakaskuntzako esperientzia txar hori euki ondoren, enpresetan ateak itxi ondoren, ondoratutan egonean, iritsi zitzaidan eskaintza bat. Espero ez non tokitik, elatik. Nahi zu lan egin, elan, trebakuntza ematen eta ate bat iriki zitzaidan, eta nik baietza esan nuen. Vale? Hori da pixkat, nola bizi duen espiritualtasuna. 3 fase horietan izan da, nire espiritualtasuna bizitzen nolaxe bizidet. Begiak itxietatik irekietara, eta goitik behera. Guain bigarren galdera, zailagoa dana. Baina, badu zentzua galderak, ez? Nolako kristautasuna etorkizunean, kristautasuna kolektiboa. Norberan espiritualtasuna ezinezkoa dalako talderik gabe, kolektiborik gabe. Norbaitek kutsatu digu fedea. Norbaitek transmititu du mendez mende Jesusen mezua bizitza. Taldean elikatu dugu fedea, taldean ospatu dugu, taldean indartu gera. Horregatik zentzua du galderak, kristautasuna ze izango da etorkizunean. Eta zergatik egiten da galdera hau, suposatzen dut. Mendebaldean hemen kristautasuna krisian dagoelako. Eta esan dizuet, 3 fase horiekin lotuta esplikatu nahiko nukela nolako kristautasuna nahiko nuken etorkizunean. Zergatik dago kristautasuna mendebaldean krisian? Ez aldu Eliza bere garaian boterea hartu eta boteretik bere indarrutxeekin jaingoikoaren erregetza esartzen saiatu. Eta ez aldu horrek krisira eraman. Eta horrek ez aldu antza handia, espiritualtasuna goitik egiten dezunean iristen zaizun krisira.
Bueno, nik antza pixkat topatzen diot. Egun bidegurutzean dago, kristautasuna mendebaldean, eta krisian egonda eta ahulezia hortatik bi bide hartu daitezke. Egin daiteke beldurrak menderatzen bagaitu, eta ahulezi hortan beldurrak defensiban jartzen bagea, egin dezakegu atzera, begiak ixtera. Berriro ere bi mundu separatzea. Eguneko errealitatea uzten dugu, teknikaren eta kapitalaren esku, beraiek erabaki dezaten, eta guretzat gordetzen dugu fedearen mundua, erlijioarena, zerbait pribatua, goxoa, bere misterioakin, bere errituekin, bere arauekin. Aukera bat hori da. Atzera itea, begiak irikietatik begiak ixtera. Baina badago beste aukera bat ere, lehena esan duguna. Gure ahuleziatik izan da ere, jabetzea, guk uste ez genitun beste bide batzuk ere badaudela Jainkoaren erregetza gauzatzeko. Eta bide horiek ez dutela zertan izan guk usten genuena. Eta konfiantza horretan, aurrera egitea. Eta aurrera egitea nola? Igual, claro, kristautasunak ez du zertan masa mugimendu bat izan, edo erlijio bat izan. Esan zitzaigun, zuek legamia zeate, zuek gatza zeate. Hori ez da masa osoa, hori da gutxi batzuk. Baina eragina dute masa osoan. Eta nola eragin dezakete gutxi batzuk masa osoan? Adibideakin, bizitzeko moduarekin. Beti kristautasuna kutsatu da moduan. Bizitza eredugarriekin. Eta orduan, izan daiteke etorkizunean kristauak izatea eguneroko bizitzan buru belarri Jainkoaren erregetza bilatzen duen jendea. Beste batzukin, helburu antzekoak dituztenak, jendearen bizitza hobetzea, naizta sinisdunak ez esan. Baina hori, bizitza hori egunerokoa gero, otoitzean eta komunitatean, Jainkoaren hitzarekin aurrez aurre jartzen duna. Eta egiten duen guztiari interpretazio erlijioa ematen diona. Hori izan daiteke kristaua. Eta gerta daiteke ere, gertatuko dalako, gaur egungo sistema honetan, desberdintasuna, pobrezia eta eriotza edatzen duen sistema honetan, ez dala erresa izango kristau izatea. Eta justo proiektu hori, Jesusen proiektua, gaur egungo sistemaren kontrako bidean doa. Eta eguneroko bizitzan hori egitean duen zailtasuna aurrera egiteko nun jasotzen du kristauak motivazioa, zentzua, indarra, alaitasuna, komunidadea. Hori izan daiteke kristautasuna. Eta komunidade horrek bere diskursoa berritu dezake. Eta komunidade horrek bere instituzioak demokratizatu ditzake. Eta barne kritikak aberasgarritzat hartu. Eta baita ere, bere instituzioetan eta bere egituran, genero parekidetasuna ere bultzatu dezake. Ez soilik egituretan, baita lidergo ereduetan, baita aginteen eta lanen banaketan. Hori izan daiteke, etorkizeneko kristautasuna. Bi bide esan dut daudela, atzera egin edo aurrera. Nik imaginatuko dezuena zein alde egiten dut. Bigarrena. Baina Jainkoak nik uste bide guztietatik ingo dula aurrera. Jainkoak ez du bat o beste aukeratuko, batuko du bat, bestea, eta ikusten ez ditugun beste 11 bide ere. Amaitzeko, Lukas eta Mateok esan zuten, zuek bila ezazue Jainkoaren erregetza, eta gainerakoa Jainkoak emango dizue gehigarritzat. Hori irakurtzea erresa da, sinistea eta bizitzea zaila. Fijatu zaitezte, justo sistema kapitalistaren kontrakoa esaten du. Kapitalismoak esaten du, bila ezazu zure interesa, eta gainerakoa, hau da, besteen onura eta gehigarritzat etorri da. Bueno, esplikatu dizuet nire kasuan, ni ala ibili nintzen bai, erabakiak hartu eta hartu,
zuloan erori nintzen arte. Orduan dudatzen hasi nintzen. Eta nik sinisten dudan hau guztia gezurra bada. Eta ez badago gehigarritzat emango gaituen jainko hura, baina gutxien espero nuenean. Eta espero ez nuen bide batetik heldu leku bat iritsi zitzaidan. Kristautasuna ere olatu gainean ibili da azken mendeetan bere boterean sinistuta, eta hain krisian dago ondoa jota, mendebaldean, hori garrantzitsua da esatea, mendebaldean. Egin dezakeu nire ustez atera barko genuke, begiak irikita eta behetik. Egin dezakegu atzera, beldurrak paralizatuta, edo egin dezakegu jainkoangan daukagun konfiantzak emandako itxaropena erabiliz, egin dezakegu aurrera, Jesusen proiektua gauzatzea. Hoxe da, dena, mila esker. Kenduko eto, bai, hola molestatzea izu nahi, ez. Bueno, egun on denoi di. Eta nik eskerrak emate izkizuet, gonbidatzeagatik. Nahi esan duen bezala, nire aukera ematen dialako, pixkat gai honi buruz pentsatzeko. Nik uste eta askotan, ideak buruan bueltaka ibiltzen dira, baina, hola behin azaldu inber dituzunean, pixkat txukundu eta ordenatu inber dira, eta lagundu iten digu, norbei lagundu iten digu, eta nik uste, horratikan eskerrak emate izkizuetela. Eskerrik asko baita ere ergobiko bezala presentatzeagatik. Nera eta pozik egongo da. Auzo txiki bat da ergobi, eta beti gustatzen zaigu auzoan izena esatia. Horratikan. Oso ondo. Ni ere saiatu naiz, nik uste gauza asko unaik esan ditunakin konforme nagola, eta agian beste modu batea esan da, baina bat gatozela puntu askotan. Ni 45 urte ditut, 46 ingo ditut, 11 urteko alaba dakat, ezkonduan hau, eta gaur itzen goizuetena, itzen goizuet orainetik, nire 45 urte oitatikan. Oain dela 2 urte, minbizi bat izan du nun, eta horrek ere gauza asko moitua zizizkian barruan, eta nik uste pixkat krisi hortatikan itzen goizuetela, edo heldutasunetik eta gaitza pasatu ondoreneko momentu hortatik, gaztaroaz eta igual ez eta inbeste ditzeingo. Osak, ezakit 3. fasean nahon, baina, pixkat hortikan itzeiten saiatuko naiz. Eta itzeingo izuet fededun bezala. Ze nik nire 45 urtekin eta izan deten bizitza hontan, niri fedeak on egin dit. Eta bizitzen lagundu dit. Eta nik esan nahi dizuet nola lagundu dian bizitzen fedeak, ezta? Nola bizi izan dudan espiritualtasun hori, eta nola pentsatzeten niretzat ona izan dana, etorkizuneako ere ona izan daitekela. Behintzat nire esperientzitik. Nik nahiko nuke kristautasunak existitzen jarraitzia. Azkoitin, Astigarragan, Ergobin, Gipuzkoan, Euskal Herrin, nik nahiko nuke. Niretzako ona izan da, eta nik nahiko nuke etorkizuna izatea kristautasunak hemen. Eta gaina iruditzen zait, bizitzen nahi gehan momentu hontan, pandemia, krisia, espirituari tokia iteak, eta uste Jon Sarasua konta zerbait esan zizuela hemen egon zanean, sakontasuna ematen digula. Espirituari kaso itiak horrelako krisi garai baten, kristau hoi, nik uste, errealitatea ulertzerako garaian, bizitza sakontasunez bizitzen laguntzen digula. Eta nik uste, momentu honek hau behar dula, sakontasuna behar dula. Eta egoeraren benetako arrazoiak, zailtasunak, bizitzeko beste modu batzuk egon daitezkela, itxaropen horri eusten lagundu egiten digula espirituak. Neri laguntzen dit, nik uste dut lagundu egiten digula. Osake, momentu honetan, benetan on egiten digula espiritualtasunak, eta gure nire kasun, kristau espiritualtasunak.
ez nator ansiedadea eta kezka eta bildurra ekartzea. Zer esan nahi dut honekin? Oain dela gutxi irakurtzen duen. Euskal gazteen behatokiak edo esan dula. 2008an inkesta bat egin zutela eta gazteak 15 urtetik 29 hartze bali maitugu, gazte bezala, 70% ez du sinisten. Karo, hontan fokalizatzen bali naiz, eske, ja, urduri jartzen naiz, esaten dut, ama, nik nahi dut etorkizunean kristautasuna izatia, baina 70% ez badu sinisten, gazteen 70% ze pasako da. Jarri naiteke oso urduri, baina ez dut hori nahi, eta ez dut inor urduri jarri nahi. Ze, neri kristautasunak hone egin dit, uste dut hone egin dezakela, eta hori defenditu behar detela uste dut, ez urduri jarri datu horrengatikan. Ez nahi zitsua, badakito jola dala, baina ez dut urduri jarri nahi, momentu honetan, eta ez dut inor urduri jarri nahi. Ni ere ez naiz teologa, ez naiz soziologa, ez dut erlijio ikasketarik, izatezkeotan nire argi ilunekin fede esperientzi bat dakatela uste dut. Nire argi ilunekin, krisiekin, noski, bat baino gehiago, baina baita ere sinismena mantenduz, krisi batetik bestea, sinismena mantenduz. Orduan, emango dut nire esperientzian berri, ez da txarla, ez dakit nola esan, zientifiko, teologiko, era horretakoa, da esperientzi bat. Pandemia momentu hontan, eta batez ere konfinatuta egon ginean, bai nik uste eta askok egin genula olako behartuta gelditu inginala, gelditu inginan, isilune bat egin genuen nahi eta nahi ez, eta etxean sartuta egon du ginean. Eta niri uste askoi bezala momentu horrek lagundu zigula bizitzan benetan beharrezkoa zer dan ikusten, eta zer dan bigarren mailakoa, eta zer ez dan behar bizitzeko. Eta nik uste testu inguru hortan baita ere nik, uste dut fedean ere laguntza bat aurkitu nula eta gogoeta bat egin nula baita ere nire kristautasunean eta nire fedean zertzan oinarrizkoa eta zertzan bigarren mailakoa. Eta orduan irakurketa hori da baita ere gaur egingo dizuedana. Osea, nahi eta nahi ez pandemiak eta konfinamentuak eta mediatizatua hor gaudelako, ezta? Hor gaudelako denok. Oain dela gutxi entzun nion Javier Meloni jesuita bat da, honek emandako hitzaldi batian, askok dakizkigun gauzak, pandemia honen testu inguruan, nola guztiongan eragina izan duen, gure zaurgarritasuna edo vulnerabilidadea erakutsi digun, eriotza existitzen dela eta eriotzak min egiten dula eta eozeini gertadakigukela gogorarazi digun. Hori guztia esaten zuen, baina baita ere azpimarratzezun egoera hau bizi dezakegula bildurrez eta arriskutik, atzerako, bueltako arrisku hortatik edo aukera bat bezala. Eta nik uste, kristauok aukera bat bezala bizi behar degula momentu hau. Aukera bat bezala bizi behar degula. Eta adi egon behar degula, zatikan ez dakit estado de alarma altxatuko duten ez noiz nola, baina lehenagoko bizimodu, esan degun presaka ibiltzeko hori, dirua nagusidan hori, jun etorri lana, irabazia, hori etorriko, daukagu ja, baina etorriko zaigu indar guztiakin. Eta nik uste dut kristauok daukaula besten arten zea bat, eginkizun bat, eta dela gogoratzia pandemia hau guztia ez dela alperrik pasa. Ez dela alperrik gertatu, eta beste modu batea ibiar ditugula gauzak. Orduan, uste dut aukera bezala bizi behar dela momentu hau, eta kristauok benetan adi egon behar degula. Eta gogorarazi behar degula, hola bizitzen ezin degula segi. Ez gu eta ez inorkez, eta munduak ezin dula horla segi. Orduan, horri heldu behar diogula uste dut. Konbentzitu behar dugula hortaz, eta hortaz konbentzitu arazi behar dugula jendia. Eta elkarrekin pentsatu behar dugula, handunik noa jun nahi degun. Bueno, hau da sarrera, orduan, testu ingurua pixka bat. Ni nator hori, nire esperientzia esatea, baina baita ere gero entzutea, nahi badezute ez dakit, komentatu edo galdetu edo, zeni oso konstiente naiz hau dela nire bizipenetatik esango detena. Orduan, dun balioa, niretzat daukana, ez gehiago, ez dakit. Eta denok bakoitzaren esperientziak du balioa, orduan, denon arteko esperientziatikan, aterako gehala uste dut. Orduan, nire
espiritualtasuna, kristau esperientzia eta etorkizunerako nahi deten kristau esperientzia galdera horren aurrian, nik bi atal bezala hartu ditut. Batetik, niretzako espiritualtasun horretan daude barruko oinarriak. Bertan goxo hortako, baino ez bakarrik noski, oinarri horiek. Eta hori gabe nik uste ezin degula kristau izan. Nik ezin dut, ez dakit bestiak, nik ezin dut. Barruko oinarriak, hau da, fedearen muina eta bihotza zer dan. Eta niretzako horiek dira, jainkoaren hitza, Jesus eta elkartea. Niretzako hiru horiek dira, nire barne oinarri horiek, kristau espiritualtasunean barne oinarri horiek. Baina, justuzuk esaten zenuen bezala unai, ez nago ni nerekin, jainkoarekin bakarrik egoteko, baizik, kanpora begirako, baita ere, oinarri batzuk beharrezkoak ditu nire ustez, momentuko eta etorkizuneko kristautasunak. Pobretuei eta lurraren, planetaren etorkizunari begiratuko dion kristautasun bat, gaurkotutako eliz erakunde bat bitarteko izango duna, sinisten ez dutenen laguna izango dan eliza bat, eta kristautasun bat, eta beste erlijioekin harremanetan egongo dana, eta gero azken apunte bat nire ametsa zein izango litzaken, Gipuzkoako elizaren zat, nire inguruko elizaren zat. Saiatuko naiz, enroleatu ingo naiz, bestela luze xamar joko dut, eta puntu nagusi batzu horiek behintzat garatzen. Zer da netzako jainkoaren hitza? Eta jainkoaren hitzaren barruan evangelioa, ez da? Bada berri ona, gustora irakurtzen detena. Ez dut esango, egunero, saiatzen naiz, baina igual ez. Gaur goizian ere senarrakin komentatzen, eta esaten zian, Luzia, egunero, esaten baezu igual, jendea, egunero igual ez, baina saiatzen naiz, jainkoaren hitza irakurtzen. Eta ez bakarrik irakurri baizik, aho gozatu, egunean zehar gogoratu, lagun egiten ditorrek, jainkoaren hitza. Ze eratara eginda, hor gotzaitegian ginala lektura kreienteko eta hemen askoitin egingo zen dituzten taldeak eta jainkoaren hitza irakurtzeko modu desberdina daude, eta pixka bat, zer eratara jainkoaren hitza irakurri? Sinistuz, hau da, jainkoaren hitza dala oinarri hartuz, hau da, modu ireki batean irakurriz eta konbertsiorako prest, hau da, irakurri dezun horrek zure bizitzan eragina izan dezakela, horretan pentsatuz, eta hori desiatuz gainea. Ez dala irakurketa bat besterik gabe egiten dezuna, baizik zuregan eragina izan dezaken eta izatean nahi dezun irakurketa bat. Bizitzarako irizpideak ematen dituna, eta nire eguneroko autuak egiten, aukerak egiten lagunduko diana, ekintzarako bidean jartzen dauena. Eta pentsatuz benetan espirituak gidatua egiten dezula irakurketa hori. Zure zentzuak, burua, bihotza, modu ireki batian jarrita irakurtzen dezuna. Azkenian, errealitatera ere, era horretara urbilduz. Hor, Melonik lehen aipatu dizu edan hitzaldi horretan ere aipatzen zuen, eta zuk ere esan dezu, jainkoa eta errealitatea ez dira bi gauza diferente. Errealitatean jainkoa da, orduan, zuk jainkoaren hitza irakurtzen dezunean, eta gero errealitatea arazoa zenean, eske jainkoarekin harremanetara zoaz, ikuspegi hortatik. Bigarren barruko oinarria, Jesus. Ze Jesus, nire ez naiz teologoa, Jose Antonio Pagolak asko zeo beto esplikatuko lizueke, baina zein da niretzat Jesus, gizaki egina, gure ezinak probatu dituena, beste edozein gizakik bezala, beren hortasuna eraikitzen joan zana. Jesusek hasieratik ezakin dena. Eta gauza asko zuzentzen juntzan, eta jainkoarekiko harremana hobetzen juntzan. Horrek nirire lasaitasun bizkaten ematen dit. Nik neonek ere jainkoarekiko zuk esan dezun bezala, harreman horretan aldaketak bizitzen ditut eta eskerrak. Jesusek ehala intzun. Ze Jesus, jainkoa bere erdigune afektiboan duena. Jainkoarekiko maitasuna da, Jesus mugitzen duna. Jesus hori interesatzen zaineri. Eta laguna. Jesus gure laguna, zer esan nahi du honek? Benetan, une zailetan ehondu naizenean, gaixo neonean, bakarri sentitzen itzanean, inkoherentea naizenean, eta askotan naiz inkoherentea, Jesus hor dago.
Eta hor nahi etortzen zait gogora Mateo 11, ezta? Zatozten ere gana, nekatu eta zamatu guztiok, eta neuk emango dizuet atxeden. Uztarrian nerekin dagoen Jesus. Hori da, nik nahi deten Jesus. O nik neri laguntzen dian Jesus hori. Ze lagundu, iztegian bidatzen badeu, zer da laguntza norbaiten alde egitea. Bere ahaleginak, haren ahaleginei batuz, edo haren premia edo beharrei erantzunez. Hola, sentitu nahi den ni Jesus, edo sentitzeak laguntzen dit, gaur egun espiritualidade konkretu bat bizitzen. Eta hirugarrena, fededunen elkartean bizitako kristautasuna. Eta hau importantea da, elkartean, eta hor bi alderdi, fededunen elkartean. Hemen zita ezaguna Juanena baita ere, Juan 1:29, Jesusek esan zien, etorri eta ikusi. Eta joan ziren, nun bizi zen ikusi, eta berarekin gelditu ziren egun hartan. Bi alderdi, nei laguntzen dit, beste fededun batzuekin fedea konpartitzeak, baino baita ere laguntzen dit, beste fededun horiekin bizitza elkarbanatzeak. Bi gauzak, fedea eta bizitza. Eta horrek niri lagun egin dit. Suerte handi eukidenik, hemen ditut bat baino gehiago, gotzaitegian lanean egondu nintzanean, fededunen, gizon eta emakumen fededun desberdinen elkarteko sentitu nintzani, eta niri horrek asko lagundu zidan. Nik uste dut, ondoan fededunak izateak lagundu egin didala nire fedea sendotzen. Elkartea benetan hortan garrantzitsua dela. Hor dago baita ere, igandetako elkartea, eukaristian biltzen den elkartea, horrek ere bere muga guztiekin niri lagundu egin dit. Muga guztiekin zer esan nahi dut, ez da izango, batzutan igual bizitza ez dezu konpartituko erabat, edo hotza irituko zaizu, edo urrutikoa, baina egia da, ni hurbildu izan du naizen kristau elkarte desberdinetan, hori Astigarragan eta Donostian da, hurbildu izan naizen parroki elkarte desberdinetan, beti aurkitu detela harrera ona, beti aurkitu detela lanerako prestegoen jendea, sinistedunen jendea, beren sinismena nerekin elkarbanatzeko prestegoen jendea, eta horrein niri asko lagundu dit baita ere. Bueno, hoi dia orduan nire kristau bizitzan, momentu hontan, 3 elementu nagusiak. Jainkoaren hitza, Jesus eta sinismena eta bizitza partekatzen duten nerekin elkarrekin partekatzen dugun elkartea. Nik uste momentu hontan, eta hori pandemian, da bar, 3 elementu hauek gabe, oso zaila egingo zitzaidela bizitzia. 3 elementu hauek gabe, zaila egingo zitzaidela bizitzia. Baina ez da nahikoa, hau ez da nahikoa. Esan deten bezala, honek ditu, kanporako oinarri batzuk baita ere, kristau espiritualidade honek eta etorkizuneko kristautasun horrek, kanporako oinarri batzuk. Zer eskaini behar dio kristaua munduari, ez? Nik uste dut hori nahita nahi ezkoa dela. Eta hor, saiatuko naiz hori, 3-4 puntu laburki azaltzen. Netzako garrantzitsua, oso garrantzitsua, oain esaten da países empobrecidos, ez da? Ez dira 3. mundua edo herrialde pobreak edo baizik kolonialismo garaian eta imperialismo garaian Europak eta Ipar Amerikak hainbeste eta hainbeste aberastasun lortu ditugu pertsonak, materialak herrialde askotatik eta pobretu egin ditugu. Eta herrialde pobretutako lurralde horiek kristauok ezin ditugu besterik gabe ahaztu. Errealitate horiekiko errukitsua dan kristautasun bat eta maitasunean oinarritua dagon kristautasun gizatiar bat behar dugu. Nik uste, gaineak, kristautasunak gizatiartasuna, hau Jon Sarasuak askotan aipatu izan du, humanizatzen duen kristautasun bat behar dugu. Eta hori, zerbait berezia eta espezifikoa dela kristautasuna, eta hori eskainin behar dugula. Eta hori hola izateko, bat natorzukin nahi, kristautasunak alternatiboa izan behar du. Eske, kristautasunak ezin du neoliberala izan, ze orduan ez dugu ezer raportatzen. Osea, ez dakidan alternatiboa, irautzailea, ez dakit. Baina, desde luego, zerbait diferentea eskaini behar dio munduai. Garrantzitsuena, baina egitan, ez hitzetan, pertsona duen ikuspegi bat, eta ez irabazia, eta dirua, eta, eta
hau da netzako gogorrena, baina ustet kristauok eginen behar deula. Gure gizarteai bizitzen nahi gean gezurra arpegiratu egin behar diogu, o gure buruei aurpegiratu behar diegu gezur hori. Eta zein da nire ustez, bueno, askotan hitzein deuna, gu ez gea pobretutako herri horiek ahaztuta bizi. Ez deu Samariarronaren kasun bezala aurretik pasata kasuik egin gabe ez goaz aurrea, ez. Gu bizigian estaduek mugak jartzea dituzte, txarrantxa jartzea dituzte, arresiak, polizia, eta horiek guztiak egiten duten posible gure mundua. Eta hori guk esan egin behar deu. Zatik, nik uste errealidadea hori dela, bestela gezurretan gabiltza, eta askotan gu mundu paralelo baten gaude, gure sare sozialetan, telebistak eta historitan, eta ematen du, dena ondo dijoala, ez da egia. Osea, nik uste kristautasuna kosta eta zati da korrontean kontra jutia, baina hau esan egin behar degula. Gure lanetako bat hori dala. Errefuxiatu, zer esango ez, Mediterranean hiltzen nahi dianak, errefuxiatu zelaietan preso bezala ditugunak, Ipar Ameriketa pasan nahi duten hainbeste eta hainbeste pertsona, ume, ez daukatela zer ikuseri gurekin, ez gu aigea hori provokatzen edo hori indartzen. Hori, esango genduke, pobretutako lur horri begira. Baina gure gizartean berdin. Osea, guk ezin dugu bizi bestea bezala. Bestela ze diferentzi dugu ze alternatiba egiten nahi geha. Pobrezia, askatasun, aukera gisa praktikatu behar dugu. Askea naizelako ez dut erosten. Eta askea naizelako ez nijoa ez dakit nola esan. Baina askatasun hori praktikan jarriz. Carmen Bernabe, bizkaitar teologa batek, esaten zuen Jesusek azkenian errealitatea aztertzen dula, o errealitaten parte dala baztertuen ikuspegitik. Eta Frantzisko Aita Santuak zenbat aldiz esan du hau. Los descartados edo. Horrez bagaude, nun egongo geha. Bueno, eta ni ez nago, lehenengoan naiz esaten ni ez nagola hor, eta pena handiz esaten dut, inkoherentzi hortan hortxe nago, ez da gutako asko bezala, baina uste dut hori oso importantea dela. Eta gero, nola ez, munduaren zaintzaren klabetik, ikuspegi ekologikotik, ni ere ez naiz ingeniera, ez naiz zientzilari natur, biologo aldetikan ez daukat ezagutzaik, baina, sinisten dut, ez da, klima aldaketa, berotze efektuak, hone guztiak eragin handia dula, batez ere pobretuengan, baina guregan ere bai, eta mundu guztian, eta honi Laudato Sirekin, Aita Santuak esan duen bezala, heldu behartzaion zerbait dela. Eta kristauok, gure kristau espiritualidadean da, etorkizuneko kristautasun horretan, hau ezin degula aztu, iruditzen zaitu. Nahi bali madeu etorkizunen, eta bat nator unaikin, kristautasunak izatea, Elizak gaurkotu behar du. Osea, Eliza da bitarteko bat, ez da helburu bat. Eta bitarteko ona izan nahi bali madu, aldatu behar du. Bestela ez da bitarteko, kontra egiten du, atzea egiten du. Orduan ez da bitarteko ona. Ez naiz luzatuko, baina hontan Aita Santuak ere evangelik gaudiumen gauza batzuk esate ditu. Baina hortaz aparte nik uste egitura aldetikan egin behar dula izugarrizko aldaketa. Ze esango izuet? Emakume arduradunak, baina ahotsa publikoa dutenak. Osea, ez dakit nola esan. Identifikatzea Elizaren ahotsa emakumeekin baita ere. Laikoetan konfiantza duen Eliza. Munduari maitasunez eta ongi nahi ez begiratzen dion egitura eklesial bat baita ere. Jainkoa munduan da hola sinisten duna. Bueno, eta irakurketa honek hemen gaur Gipuzkoan eta Euskal Herrian, egia esan, egoera konprometitu batian jartzen gaitu. Eliza ulertzeko modu asko daude, nik badakit hori, denek Eliza ulertzeko modu guztie dituzte bere mugak, ez dago Eliza perfekturik, hori badakit, Eliza hitza eklesiatik dator herritarren bilera, osea pertsonen bilera, pertsonak ez gea perfektuak eta Eliza ez da perfektua. Baina nik sinisten dut, etorkizunari Vatikano bigarrenaren zabaltasunetik eta espiritutik begiratzen dion Eliza batek esperantza sortzen dula. Neri beste Eliza eredu batzuk, zalantza asko sortzen dizkiate.
Eta nik uste Frantzisko Aita Santua alegin handia egiten nahi dela, hitzez eta egitez, Eliza gaurko munduko errealitatera egokitzeko. Baina egia da, Eliz hierarkian bitarteko asko daudela. Eta Aita Santuaren freskura eta brisa ez dira toki guztitara berdin iristen. Hartzai ona du Eliza unibertsalak, iraun dezala, aldan gehiena honeginez. Bueno, horreaino. Uste dut, etorkizuneko Elizak izan behar dula baitere sinisten ez dutenen laguna. Laguna. Eta hau, hemen Euskal Herrian uste oso importantea dela. Zergatik, jende asko ez dulako sinisten. Eta gehiago, asko kontra daudelako. Osea, sinistearen kontra daudelako. Orduan, guk zein behar dugu hor, nire ustez, kristauok eskua luzatu behar dugu. Naizta batzutan gure kontrako girua sumatu, nik uste guk ez deula borroka hortan sartu behar. Jesusek ere askotan, ikentzun, entzun eta isildu. Guk ebai batzutan igualin behar dugu. Entzun eta isildu. Zeratik Elizak, gaur egunoa indikan, hartzeitun erabaki asko, edo Elizarduradunek esaten dituzten hainbeste eta hainbeste gauza, ez dia igual. Igual gure ez gaude ados. Eta igual ez dute dena ondo iten, ez dute dena ondo iten. Orduan guri batzutan mina handiz, tokatuko zaigu isiltzia. Isiltzia. Gure lagun batek esaten zuen, hainbeste mendetan, hainbeste gauza esan ditu Elizak, beste urte batzutan igual isilik oti ere Elizak gaizkiongo. Felixek enten ditu baitu. Eta Marijeke bai. Baina horrek ez du esan nahi, guriai ez dionik eutxi behar. Gureai eutxi behar diogu eta sendo. Osea, guk ez dugu inor sinistea behartuko. Baina guk ez diogu utzi behar sinisteai, eta ez diogu utzi behar kontrakulturalak izatiai. Nik uste hortan segin behar deula. Eta evangelioa hotxegin behar deu, eta berri hona zabaldin behar deu. Baina Jesusek bezala, baztarretik, zuk esaten zenuna, Jesusek bezala, baztarretik, eta bazterrendea direnei lagunduz, eta hoien egoera salatuz, eta ez tenpluak emateigun distantzia sozialetik, edo ez irakasle izan nahian, ez, Frantzisko Aita Santuak esan digun bezala, Eliza baztarretara eramanez, eta han, Jesusek egiten zitunak eginez, ezta? Beti lagun izan nahian, proposamenezko jarreratik, ez irakasletzatik eta ez etxaigotik, nien hitzake borroka hoitan sartuko. Eta esaten nun erlijio ezberdinen laguna, bai, gero eta erlijio diferente gehiago ditugu ingurun, eta konpondin beharko dugu gutxinez hitz egin beharko dugu gure artean, entzunin beharko jogu elkarrekin, eta batzutan otoitz ere bai, elkarrekin egin beharko dugu. Nik uste klabe importante badala hori gure etorkizuneko kristautasunean. Eta ja bukatzeko. Eta hau da ametsa. Beste gauza askore, ez dakit, baina ametsa. Ametsa, momentutxo bat. Nik etorkizuneko, ez dakit begiak itxita, etorkizuneko Eliza, Gipuzkoako Elizan pentsatzen detenean, nik pentsatzen dut, euskeraz otoitz egiten eta euskeraz evangelizatzen jarraituko duen Eliza baten, sinisten dut. Euskal Herriko historian eta gure gizartean txertatua izango doan Eliza batian, sinisten dut. Nik eskatu gabe, zuk esan dezun bezala, nik gazten nintzanen horretzeon aukera hori, eta nik kristau izateko aukera horri helduz izan du naiz, oain kristau, nik nahiko nuke etorkizuneko Gipuzkoako gure Eliza horrek presentzi hori izaten jarraitzea, gazteen artean, gero igual 170 esango utea jo, baina 130 horri, bintzat erantzun koherente eta positibo bat emateko gai izango dan Eliza bat amesten dut, benetakoa izango dana, erakargarria izango dena, eta benetan transmisioa egiteko gai izango dana, fede honen muinaren transmisioa egiteko gai izango dana. Eta nik askotan imaginatzen dut apostoluen Eliza Gipuzkoan. Eta zer esan nahi du, apostolua dira bidaliak, ez da? Gu denok, gea bidaliak. Jainkoak ikusiko du nundik eta nola eta ze bidetatik eta
baino prest pertsona, bidaliak izateko prest egongo diran pertsonak, kristau elkarte desberdinak Gipuzkoan, Euskal Herrian, elkar animatuz ibiliko geanak, evangelioa zabaltzen ibiliko geanak, bazterroietan lanean ibiliko geanak, eta azken finean, gure bizitzari zentzua emango dion eta pozik eta poztuko gaitun, eta gure bizitza beteko duen eginkizun bat izateko aukera emango digun eliza bat, Gipuzkoan. Hoi da nire ametsa. Hoixe. Eskerrik asko. Esate genuen hau mai inguru izango zala, eta aukera zabalduko dugu. Badaukezute galderaik, batek zerbait galdetu nahi du. Batemat animatzea. Zuei gero zaizute elkar entzunda gero zerbait matizau o besti entzunda bitu baina hau esango nuke. Nik askotan egin diote referentzia, ez? Nik uste, beste modu batea, baino puntu nagusi batzutan bat batu zela, ez da? Bai. Ez dakit, suerte bat da, nik uste dut, hori, niko azpimarratuko nuke, suerte bat dala, holako gai horietaz hitzeiteko aukera izatea, eta hola, konpartitzeko aukera izatea. Ez dakit, zuke esan nahi. Ni ere, entzutena? Bai? Horrela? Horrela beto. Ez, ni gusta ezait, gauza asko dago esateko, eta ezin diozu 20 minututan dena heldu, ez? Orduan bi egonda, kontuatzezea, zuk buruan zenuna eta besteak esate du da. Eta esanet nahi hori bi izateak eta bi testigantza eta osagarritasun hori emateu, ez? Bestela oso komplikatua da, hemen pentsa zenbadakaun, ez? Esateko, kontatzeko, batez ere, testigantzatik aizean, gutako guztiok hitzein dezakegu gure bizitzaz infinito, ez? Eta orduan ni hori ere oso bereziki, ez? Ekologikoa eta Aita Santua hitzein duna, ez horrela da, esan Aita Santua esaten nahi dana, guztiz bat dator nik nahiko nuken espiritualtasunakin, kristautasunarekin, baina horrek ez du esan nahi Eliza hortik doanik, bai? Arazo ekologikoa, Fratelli Tutti entziklika, irakurri behar da, bai ala bai, eta nik guendara 3 liburu esan ditut, laugarren bat guantxe irakurtzen nahi naizena da, Tierra, Techo y Trabajo, Aita Santuak herri mugimenduen jardunaldietan emandako 3 hitzaldiak. Guztiz txertatua errealitatean, guztiz irakurketa kritiko bat gertatzen nahi dana, gertatzen nahi dena ikaragarria da, eta, baino, hori, berak aipatu ditu gauza horiek, eta nik enditunak aipatu, eta hori adibidez, oso ondo. Eta zure kasun adibidez, nahi oso interesante ditu zait, espiritualtasunaren 3 etapena, ez da? Osea, pixka bat egitea, bilakaera horren erreferentzia, eta netzako hori ere oso importantea da, bai. Ni ez nahi zor sartu hori da, nik uste, pixkat osatu edo egin deula, bai. Eta... Nahi da, Felix. Isiltatu. Esatean ikuen, aipau dezutela, etorkizuneko Eliza hortan, ez? Aldaketa bat eman berdala. Eta zuk esan duzu apostoluen Eliza hori, ez? Eta apostoluek danok gehala, ez da? Bidaliek danok gehala. Ez dezute responsabilitate bat sentitzen aldaketa horren parte izeteko? Oda, esan dituzuten gauzakin ikusten hemen gauden danok ados gaudela, ez? Da esan deula, eskerrak, jendiku bezala pentatzeu, ez gea bakarrak, ez? Baina bakar sentitze hortan, ez etxate responsablik sentitzen eraberdin berien? Bai, baina nik zenbat eta zarrago, egunaik esan duna,
responsabilidade nausila, jainkoana da, osea, zu jainkoana da, noski gure bitartez izangoa, baino lasai, osea, izango dela, osea, bai, bakaro, bakoitza gure lanetan eta inin behar deu, eta responsabilidadea nik egunero, karo, nire lanian, nire umiakin, osea, egunero dakat responsabilidadea. Baino uztarrian bi gaude, osea, gutxinez, o deno gaude, osea, ze bestela, karo, hiperresponsabilizatu zaitezke eta ez gea hainbeste, ez gea hainbeste. Bai. Ardura handiak ez gaitzala gelditu. Ardura motibagarria izan dadila, erronka izan dadila, eta jainkoan eskuetan gauden itxaropenaz. Guk ingo deguna, katxak ingo ditugu, hankasartuko dugu, eta alde eguna ingo dugu. Baina, nik bai faltan botatzen detena da komunidade bat, nire bizitzan. Niretzat parrokiak ez du hori betetzen. Eta leno, etapa desberdinetan eduki ditut, elkarte edo komunidade desberdinak leno esaten nuna, nire bizitza partekatu eta jainkoaren hitzakin eta egunez dakat. Ni Aieteko Elizan katekista egon nintzen seme-alabei katekesia emateko, eta hango, hor ze gertau zen, hango bi apaisak bota zituzten eta etorri ziren beste apaiz batzuk. Eta nik ez dakit ondo indun edo gaizki, baina gogoa jun zitzaizkidan hor jarraitzeko eta horrek ninduen betetzen. Eta badara matza urteak gabezia horrekin, eta komunidadean eretzat, komunidadei gabe hori zure bizitza eta gero jainkoaren hitzakin partekatu, baina ez ohiko Eliza Eukaristia, baizik eta talde txikiago baten, konfiantzazko baten, eta nik uste hoi falta motatzen dut, eta guaingoz ez dut aurkitu. Eta, ez dakit, igual adinean, seme-alabak handitu zaizkit, nire eta paso ite dute, denbora gehiago ere badakat, eta, ez dakit, nik uste hor gabezia dakat, eta hor nik uste hori garrantzitsu. Iepa, egunon. Eta zuen nola ikuste duzue emakumeen papera etorkizunei aurrea begiratuz, ezta? Badirudi, gure gorko aita santua, pausoak ari dela ematen, eta emakumea ikusten duzue Eliz barruan protagonismo gehiagorekin, nola ikusten duzue? Ez pa zaio ematen, poblazioan erdila, ez da sinistu nahi izango. Ez dakit nola esan, emakumea ezin dana da gizartean eman dian hainbeste aurrera, beti gure mundun, mundu guztin emakumeare ez da hemen bezala bizi, hori ere esan behar dugu. Baina hemen emakumeak eman ditun, askatasuneako eman ditun aurrera pausoiek, ez badia egituran kontemplatzen, emakumeak ez dia elizan, ez dia hasiko, nik nire alabatxo bat dakat 11 urtekoa. Nik entzuten diotze esaten duen. Eta Elizak ez badu aukera ematen garapen hortarako, ez da implikatuko, ez dakit nola esan. Nei iruditzen zait, ezin ukatu ezineko errealitate bat dela, eta hori aldatu behar dela nahi eta nahi ez, baina karo, gertatuko da, ez dakit. Goitik eraginda, ez dut uste, oso mantxo ez dakit. Baina nire ustez gertatu behar du. Ez dakit, nahi zu. Esan ez? Kasu hortan, ni organizazio guztitan, eta nik uste berdina gertatzen, hau ez da Elizaren kontua, eta hau patriarkatuan kontua da, historikoa, eta leku guztitan gertatzen da. Nik nahiko nuke, eta aipatu dut, Elizan prozesu bat egitea, bere burua aztertu, eta berreraiki genero parekidetasuna arlo guztietan aurrera eramateko. Hoi zer da, guk sindikatuan ere, sindikatua gizonen organizazio bazan, patriarkala, eta prozesu baten murgildu geha, kanpoko eragile batekin edo aholkulari talde batekin, egin diguna
aztertu goitik bera nola guk nahi gabe ere genero desberdintasunak handitzen ditugun. Nahi gabe, eguneroko jardunan, egituretan, tal, diskurso oso polita, baina zuk eguneroko jardunean, sindikatu bezala, izea, genero diskriminazioa handitzen. Orduan, egin ziguten azterketa bat, hori da, zure organizazioa irikitzea, kanpoko aholkulari talde batei, eta hauek iten dizutena da, ispilua erakutsi. Behi da, zeaten iten. Eta hori eginda diagnostiko hori, zer egin dezakegun gauzak aldatzeko. Eta injustu, zuk esate, ezki gaur egun dagoen olatu feminista honekin, edo denak aldatze ez danak, jaidaka. Eta ez horregatik, justiziazkoa dalako eta berdintasuna eskatzen degulako. Eta hori gu, Eliza bezala ere, berdintasuna sortzen duen eta berdintasunetik ekiten duen instituzio bat izan barko litzateke etorkizunean. Orduan, nire ustez, Marko esan, diagnostikoa goitik bera, kanpoki, eta urratsak ematen jun horretara. Hildo guztitan, ez soilik, ez dakizen bat emakume jarri ez daki nun edo, ez. Bueno, nik bakarrik esan nahi nun, ez da jarraitzeko hortikane, baina behintzat esan nahi dut. Postu egin nahi zela, bai batek eta bai bestek, elkarteari eman diozuten garrantziarekin. Postu egin nahiz hori entzutea. Ze, uste dut hor daola gure zailtasun handi bat. Beharrezkoa da, zuek esan dezuten eran, beharrezkoa da, ni apaizan naiz eta noski, ni elkartea eusten pasatzen ere bizitza osoa, eta ala jarraituko dut, sinisturik gainea, beharrezkoa da Kristoren gorputza elkartea hori da, eta norberaren zat. Orain, esan nahi dut, hain garrantzia handikoa izanik elkartea, zauritu egiten degula elkartea, zauriak sortzen dizkiegula. Osea, esan ez, Kristoren gorputzari zauriak egiten dizkiogu. Batzuk izango dira, ajola gabe, bosta jola zaielako bere elkartea. Beste batzuk izango dira, Kristo, baina ez que Kristo, Eliza da kakazarrez beteta da, beste batzuk izango dira, eta danetan dago arrazoi bat, baina hori zauria dira, elkarteari zauria dira. Oain, zauri okerrenak elkarteari egiten ari geranak, eliz gizonak era, sinisturik dago, eta gotzaietatik hasita. Eta ez dut esaten ni ezetz, agintekeriz, deskubritu gabe, elkarte bat dagoela, eta hori jangoikoaren herria dela, eta bere protagonismoa dula. Agintekerian erortze, eta egintekeria izugarri, ez dakit nola izan, jerarkismoa izugarri dagoela izan, horrek kalte benetazko zauria egiten dio elkarteari, jangoikoaren herriari, egiten ari dira, hori esan nahi nu. Hortik aurrea, ez du esan nahi komentatu behar dezutenik nik esan dakoa. Baina benetan, elkartea postu naiz, esatea beharrezkoa da, jangoikoaren herria. Bai, ze esangoet. Konforme naula, zukin, konforme naula. Eta hori da, eta azkenean, osea, bai, azkenean da, hori da, ze konfiantza jartzen dezun zure kristau herrian. Eske oinarrian hori dago. Esango genuke hartzaiaren eta kristau herriaren arteko harremanaren oinarrian zer dagoen. Eta, karo, konfiantza ez badago nagoaz. Eske, ez? Osea, oinarrizkoa iruditze zait, eta aldi berean, esan dezun bezala, batzutan ez dagona. Eta hori bizitzea, bueno, eta nik baino beto zu edakizute, oso zaila da, eta mingarria gaina, mingarria. Bai. Kaixo egunon, ez, pixkat oso honi lotuta, ez? Eta nire fedea. Bueno, nire beti zinez fede duna.
gaztetatik, umetatik, txikitxitetik beti Elizai pixkat heldutan nuitzen, eskolatikan. Gero, Huargako gazte hortatik, 30 urte arte, amaxe urtetik 30 urte arte, zero bazter urte utzi nuen. Eta gero, neuko esperientzi personal bat izin nuen, nera eman hiletaz bider, eta zero aldatu nintzen. Eta fededun persona ba naiz, eta nik, zuk esan duz bezala, eskerra bat egiot, ez? Jainkoari fededori detelako eta bizitza detelako, eta behak ematek detelako aurrerapen bat, ilusio bat, bizitzeko eta esperantza bat, ez? Elkartea, elkartea ez baldin badao, nire dagoetan fededori, nire bakarradadean zeurazko oztun guretzeke. Eta ez baldin badao elkarteik, Elizabai orduan nire ustez bentsat ziero galdun gozala. Nik askoitin, askoitiko parrekin, parte hartzen dut, pixka bat, giro nahiko ona ikusten dut, nahiko ona ez, ona, eta jendearo ona, eta hau ez baldin bat ezagun nire inguruen, noa jongo nitzeke. Ados nago zurekin, esan dezoniez, zinizmena, bagarrun, 30 baldin badago, gaztietan, 30 da. Baina gero eske kristau izatea oso zaila da. Eta gaurun neunin hor dabiltzan baloreakin, bai telebestatik eta bai bandik eta bai mendikan, eta beste bizi erabaten, errestasun bizi erabaten, gaztutasun bizi erabaten, eta kompromiso gabeko bizi erabaten, gauruneko gaztiek horri eltzeio, porque uxio bakarrik entzentuen du, ez? Zein behar dugu, zurekin hau dago. Sinistu gurekin, gure barruko indar hori heldu, gozatu, entzun, zan ez bezala, entzun, eta, gure pauso txiki batzuk emateko moduan gauden bitartez, heldu horre eta aurrea segi. Eta ez bildurtu, ez gerala inor, eta hor bastartuta gaudenik. Hor bastartuta baldema gaude, horre hongo gea. Baina sinistu behar dugu, benetan, Jesusek, ondala 2000 urte, nola gontzan, zer pasatu zuen, eta gu egoera hori ongo duela. Eta nik, elkartea, elkartea ez baldin badago, ez dago zer. Orduan, saiatu behar dugu, segitzen aurrea, egiten aurrea, eta gure buruari izaten ondo goaz, heldu eta bildurek ezeki. Eta azkeneko hitza. Ginare, gaur honeko elkarteak, kanpoan dagoen elkarte horrek, ez da, ados dago zure zero, ez da asko, jende asko dagoela, ez duna sinisten. Baizik, eta beste jente bat dago nagina gure kontra iteguna. Eta guk kristau bezala, nik hori pixka superatu dago, baina ez guztiz, zenbait momentuetan sentitzekea, mindu eta barrutikan, entzute ditugun gauzakin, da zati dizkun gauzakin. Eta nik, desente momentuetan, hitz egiten dut, esaten dut, eta kontra egiten dut, eta kontra ez, nahiz egiten dut, pixkat, bintzat alkarri hitz egin, da zatik, zatik esateko o zatik pentsatzeko, pentsateko, baina nire errespetatu, bintzat errespetatu, eta nik ez nuko nahiko sentitzea bildur hori, erantzun bat emateko, nahi arazo bat egiten baldin badik kanpotikan. Eta ezke gaur egunin zaila da. Horren berriro noa, eta bukatzen dut. Elkartea eskerra daukagun eta horri heldugun berdigu. Bueno, internetetik galdezkai die, osea que azteko, horiek eskerrak bukaran emango ditut, azpeititik heldik galdetzeigo, azteko komentatzeu plazer bat emakume kristau bati entzutie. Eta esateu, kristau izatea ertzetik bizitza proposatzen duzu. Zergaitik ez, Elizan, erdigunera eramango gaituen berri on eta itxaronpetsua? Kristau izatea ertzetik bizitza proposatzen duzu. Zergaitik ez, Elizan, erdigunera eramango gaituen berri on eta itxaronpetsua? Bai, osea, guretzat Eliza da berri ona
erdigunean, baino munduaren ertzean. Claro, bi gauzak dira, kompatiblea dira. Osea, kristabontzat, esan ditudan 3 oinarri horiek dira gure erdigune, baino gero munduaren logikan egitan alternatibo izan behar badeu, ertzean egon beharko deu. Osea, nik uste hori dela, ze, bueno, Jesusen ikuspegile eta Jainkoaren ikuspegilea, ertzetakoa balima da, guk ere horre hon beharko deulako. Nik uste pixkat hori dela, Eliza erdigunean bai Eliza, Jainkoa esango genuke, Kristauon erdigunean eta Jainkoaren maitasuna, baina hori munduan egitazkoa bada, ertzean egongo da. Ze munduko logikak beste batzuk izaten dira, normalia. Nei egin esan da ikeragarri gustatu zait, ikuste azkenen kaleko jende soil nola baita esateko, fedearekin dauken bizi esperientzia hori. Nik ere beti pentsatu dut fedea dara bizi esperientzia bat, eta bakoitza berea daukena. Oso garrantzitsu da otoitzeitea, eukaristi hori dena, baina ni pixka faltan botatzen dela da, olako foro batzuk, ez? Nola baita esateko, gure moduko jende batekin, fedetaz, bizi esperientziaz, edo ze aukera, edo zer egin dezakegun elkarrekin egoteko gune bat, ez? Azkenean, ez geha asko, eta atzetik gerota gutxio, egon beharrean bakoitza bere herrian, bere txokotan, faltan botatzen da pixkat elkarrekin batea. Ados, leheno komentatu detenan, hori aukera hauek, eta ze bizipenak partekatuz jabetzen gera kristau izateko eta Jainkoaren erregetza behiratzeko 11 bide daudela, 11 modu bakoitza gurea dakagula, eta partekatze horrek egiten digu leheno aipatzen zuen zapaltzen gaitun ardura hori pixkat arindu eta konturatu, ez eskatzen dana ez da hain komplikatua, jende arruntak eta pobreak eta ezer ez dekanak egin dezaken, ez? Hori da, hori orduan guztiz bat horrekin, nik ere faltan botatzen dut. Baita, nik bilok esan dezute elkartiana ez da, eta nik ez naiz espezialista hortan, baina nik uste eta ideala ja, lehenko lagun batek esaten zigun, ume txiki badu, jaio dana pandemia baino urte bat lehenago, hain 2 urte dazka. Eta pediatrak eta osakidetzan da, haio mendia iten azterketak ja, ze ume hauek, adibidez, hilatenak ikusi gaituzte denboa guztin kalian maskarilakin. Ez dituzte hainbeste ikutu parketan eta gutxio ibili dira. Datozten belaunaldik eta giroa, ez da ere elkartean oso aldekoa. Oain dena distantzia soziala, zu, hortz, ni hemen, tal. Hori geota gehioa dator gizartetik. Ez da, esango genduke, ez dakit nola bukatuko, baina momentu enten behintzat hola da. Eta aztertzen nahi dira, ia horrek umeen konportamentuan da eragina eukitzen hasiote da, no ez. Arrazoi gehiokin. Eske, Kristauon elkarte zen hori, eske nik uste beste balio positibo badala guk euki beharko gendukena, bizi beharko gendukena, eta gaina eskeni. Ze gizartean ez dago asko, ez dago. Eta gero aparte gehi balio individualistak, eta, bueno, zuk esan dezuna, ez nita nerea, eta gero besteak, eta hortaz aparte. Baina, bai, erabat konforme. Beste galdera bat txatetik, baina galdera hori, baino lehenuo, hori zan esaten un ardura ez. Nik ikustet, nik Felixek askotan esateitu aie santu nitz batzuk, armen lio. Armen lio, aie santuk esateu askotan ez, armen lio. Eta hori da ez, ikustet gugan daola el armaren lio. Komunidade horiek sortzie, partekatzie zuen humildade hortatiken ez, bakoitzena. Hori da, igual danok botatze duna faltan, ez da, hortako ekintzaile geukizin berdeu, ezin beira egon bat ematek jarriko zigupa, bilera bat oso zeiteko gukein berrez, guk mamer pausu hori izaten hon. Bueno, askoititik koldok, haure zuretzako luzia. Lehenengo eskerrik asko biloi, eta esateu, tenpluak ematen digun distantzia sozialetik ez, komentau dezu zeuk. Esateu,
Zenbateraino da Elizaren estetika ahulezia bat? Oztopatzen aldu kristautasuna behetik, bazterretik bizitzea? Hombre, a ber, nik historia ikasita esan nahi dut. Nik ulertzen dut, uste dut esan nahi dula, hori, gure eraikuntzak eta gure tenpluak eta gure ditugun ondare bezala jaso ditugun hainbeste eta hainbeste, hortik handi joa, ez da, pixka bat, a ber, esan berriro, barkatu, bazpare. Zenbateraino da Elizaren estetika Estetika. ahulezia bat? Ja, estetika, segun nola... Hombre, izan daiteke, karo, estetika, zer, gure adibidez ospakizunetako estetika, hombre, batzutan, ez du asko laguntzen ere. Horrere gaurkotu inber dela uste dut. Bai, guantxe idaztu beak baietz, hortik di. Ospakizunetako estetika, eta... Bai, nik uste dut aurten adibidez ez ditut ikusi Aste Santuko ospakizunak eta erromatik ez ditut ikusi. Baina lehen urtean, nola pandemian eta ginean, pixkat ikusi nun, han Batikanuan eta egin zuten nola ospakizunen bat, eta adibidez bat goatzen naiz, zala, Aite Santua, eta ez dakiz zertzan. Ostegun Santua, Ostiral Santua ez dakiz egun zan. Baina zan, Aita Santua, eta gero, zeuden tenpluan, hola, distantzikin daula, baina denak zian gizonak eta ez dakizion monja bat. Eta, esan, adibidez, estetikoki, ez da estetika bakarrik, baina hori, nian ez ditzan representatua sentitzen. Orduan, hortik tirata, ez? Bazu ere, ez dakit, meza batea bazoaz, eta aldarean apaiza bakarrik ikusten baezu, eta beste inorrez baezu ikusten, da horrek igual ez dizu laguntzen. Eta gero, tenpluen eta estetika, hombre, hortaz apaizaiak ere gehiago dakizute, askotan noain bihurtzen nahi dira olako eliza eta eraikuntza hundik, karga hundi bat, Kristau elkartentzate bai, ez da, obrak diala, ez dakize diala. Osea, dakate alderdi, ondarean alderdia, eta noski nik uste mantenduta behar diala, jakina, ez dira eliza botatzen, hombre, hori nola ingo deu, ez, mantendu behar dia, baina, kombinatu beharko ditugu beste gauza batzukine bai. Osea, hor ere probatu inberko da. Ze igual gazte txo batzui, igual estetika honek ez dira asko, ez dakit nola esan. Osea, probatu inberko, egiten ditugu gauza, segin beharko da. Osea, segin beharko da. Eta gero, estetika hauek inberko dira ulertzeko esplikatu. Osea, ez dakit nola esan. Esplikatu inber dira. Ze, igual gauza asko emate ditugu jakintzat, ez dakit simboloak, esan nahiak, hori dena, igual ez dugu jaso edo esplikatu beharko dira. Baina egia da nire ustez batzutan ere zaildu iten dula, estetikak ere zaildu iten dula. Eta baloratzeko gehixio esplikatu beharko liratekela eta alare gauza batzuk berpentsatu. Bai, ez dakit. Nik adibidez batzutan, ez dut uste hemengo kasua da nik, baina batzutan, badaude, ez dakit, ez dakizen koloretako kasuliak erabiltzen dituzten apaizak, hombre, hola izango da, igual, ez dakit, baina gauza batzuk ez dute laguntzen, nik uste ez dutela laguntzen. Orduan, berpentsatu beharko lirateke, baina, nik ez dakit liturgian espezialista ez naiz, eta, ez naiz hortan sartuko, baina berpentsatzea mereziko luke. Bat emate gehiago, galderan bat hemendik? Ez, interneteko danak esan ditugu. Ez da galdera gehiago. Kaixo, Juanjo naiz. Aitu, asko aipatu da hemen elkartea ez da, baina elkartea nun elikatzen da. Elkartea nun egiten da elkarte. Batzarra juntatzen geanin, eukaristia ospatzeak gehien bat ez da. Nik uste daukagula eta Jesuse beak elkartzen gaitu, bere ospakizun hori gurekin batea aitari eskaintzeko ez. Nik uste altxor bat daukagu eukaristian, ondik deskubritu ez duguna.
Eta kristau danok hortik elikatzen gea, hortik bizi gea. Gio daukagu misilua, elkartean egin berko duna, ozean gizartean egin berko duguna, ez da. Baina benetan guk gozatu, disfrutatu, bizi Eukaristian egin behar dugu. Gure bilotzaren taupadak, Jesusen taupada horiekin, ez dakit, aitarekin bat egin da, hor bizi berritu bergera, ez da. Berri ona, Eukaristia eta elkartea. Hiru oinarri horiek aipatu dituzue. Nik uste garrantzia edo deskubritu berdeule benetan zer bizi berdeun Eukaristian ez. Zer mohitzen gaitugu gizartera juteko eta gizartean berri hon hori zabaltzeko edo pobrei laguntzeko edo behartsuei laguntzeko hori nondik sortzezako. Ez balin bada alimentatzen gean bizi berri hortatik ez. Aleluia jartzen du hor. Hori bizi berdeu Paskoan ez. Eta bizitza hortatik jun berdeu gizartea, familietara, lantegietara, poz horrekin ez da, garaitua izan da eriotza. Gure gan ere bai, gure egoismo eta gauza hori danak, jainkoaren laguntza hortatik bizi behar ditugu ez. Nik uste, ez dakit. Bai, nik aipatu dut, niretzako elkartean, da fededunen elkartea, eta hori, igandeko Eukaristian elkartzen da, bai. Eta niretzako oso importantea da. Nik askotan pentsatzen dut, igandean mezeta jun, eta esaten dut, ni ezpanintz gaur honea etorriko, gizartean beste inork elidake mezu hau eskeniko. Beste inork ez, porque telebista jartzen zu, eta inorek ez dizu esango lagundu honei bestei, edo hori, otoitz egin, edo ez dakit, kontuan izan onduan dakasuna, beste inorri ez diozu, nik ez niok entzungo. Eta askotan pentsatzen den, nik gaur ez banintzan mezeta etorriko, hemen entzundeten mezu hau, nire bizitzan faltako litzake. Gizarteko beste inork elidake eskeniko. Eta ni pozik ateatzen naiz elizatik, Pozik juten naiz eta pozik ateatzen naiz. Netzako ez jutia esfortzo bada. Eta batzutan gertatzen zait, lan hain behar detelako, garai batian amabiarre bagaxo genulako, igual ezin genuen jun. Eta igual, esatezu, bueno, gaur ez naiz jun berdin du. Baina luzea, utxune bat nakan. Eta esan nun, nola, ni lan haikeatik anen naizela jungo mezeta? Zer da hau? Irakaslea naiz, egon daiteke lanak zuzentzen igande osua. Baina esan nun, zer? Ez, nik mezeta jun behar dut. Nire aurrekoak zerbait bazakiten, ez da, hastian egun bat deskansatin bertzala eta hori, jainkoa entzunin behartzi zaiola eta zerbait bazakiten, nik ere hori behar dut. Bestela, azkenen hori, barru hori gustu ite zaizu. Ze beste, nik behintzat, beste inork ez dit esaten, eta indartzen, zuk esan dezun bezala, beste inork ez dit indar berdinik ematen, gizartean beste ezerk, igandian, elizan, jasotzen duten, mezu horrekin konparatuta. Ez. Osea, hori, igual, gu normalian umian nola dakon, umian mezeta juten geha. Eta, izu, esatezu, ez dakit, pakearen momentua, eta ez dakit, daude momentu, eta bai, Eukaristiana, azken afariarena, oso momentu importantea dira, eta nik esaten, honea etorri galako, bestela haber nun, eta, bueno, benetan horregatik oso importante iruditzen zaitela, Oain, ulertzen dute bai pixkate unaiek esan duen bezala, hori batzutan gertatzen zaizu, karo, segun ze irakurketa egiten den evangelioana, ze interpretazio eta nola egiten dian, urbilago sentituko zu o gutxi jo, hor esaten dana, ez? Baina, bueno, hortaz aparte, niretzako hori, momentu importante bada. Sentido gehiago dauka, nahi sentido gehiago eman dit, horretaz aparte bizitza ere elkarbanatzen badezu. Osea, hori bai, uste dut horrek osatu egiten dula, eta oraindik aberatsago egiten dula. Osea, ez dala meza bea hori bakarrik, baizik gero, meza ostean 5-6 launekin juntatzen bazea, eta haiekin, eta zemuz junda hastia, eta auta bestea, eta zemuz dakaztua, auta bestea, eta gaixo zehonua, eta, osea, itzein balima dezakezu, eta kontatu zuri pasazaizuna, eta behaiei pasazaiena, netzako hori ere aberatsagoa da. Bi gauzak dira netzako, sentido gehiago dute hori, maila eta bizitza, ez da, biak konpartitzea.
Hori esan. Barkau, nerie momentu honetan ez da galdera bat, bakarri da komentaixo txiki bat. Nik zuei behitzeizuet eta atzin ikustet aldare poli bat. Ez? Loraz beteta, kandelak, loratxuk, ez dakit. Horren danan atzin emakumie dao, gure elkartin. Seguru. Orduan, bier erdi-erdixen felix izen gau. Eta iguel aukerie, hortiken hori ados nao, baina gure elkartin emakumin papela, esango nuke emakumik eusteuela gure elkartie. Eta asko, elkarte asko, hoxe bakarrik. Horreitzan, ez naiz goatzen datua, baina Gipuzkoako Elizan laikoak eta zenbat zebiltzan lanian, eta gehiengoa emakumea dira. Ez dakit, ez naiz goatzen datua bai, baina gehiengoa. Bai, nik esango nuke ordena den lan hori zuk dakizu, baina ikusezina da. Ez du inor jendeak hor felix ikusten du, gizona. Baina felix hor egotea eta hau bizirik egotea, txukun egotea da, emakume batek egin duen lana voluntarioa, seguraski, eta ez ikusezina dana, da inork ikusten hori da, osea, lan gehien emakume egiten dute munduan. Hori du ega, baina lan hori ikusezina da. Ikusezindua dago. Ez da denen aurrean agertzen, eta esaio behar duen balioa ematen. Hori da aldatu behar danan ikusten. Beste galderaik bat dago? Bueno, hemendik ez dago galderaik. Oain esan dezuten horren arira, Biler Felix erdien, baino aldemenin mila itokatzako egotie, osake, bertan egongoa. Bueno, besteik ez baldima dago, zuek besteik ez baldima daukezute esateko, hemen txatien jarri dituen eskerron eta nundik aidien, ez da, Añorga, Errentei, Azpeiti, Askoiti, Alegi, hauek idatzi diguenak, ez? Eta, bueno, jartze benak batzuk Azpeititik eskerrik asko, Askoitiko lantaldi iten aidan lan danatiken, benetan oso aberatza dalako olako foro kristauek eukitzie, Koldo Iribarrenek eskerrik asko, Unai eta Luzia, hausnarketarako eta aurrera jarraitzeko zuen testigantza eta hitz biziaz, formula magikorik eta errezeta erazak ez emateagatik, saiatu behar, elkarrekin. Eta, bueno, beste naia, eskerron, beste gabe eskerrik asko eta eskerrik asko. Eta hemen dike, eskerrik asko eta que armemos lío. Felixek azalduko apur bat isiltasun espiritualidaden inguruko ondorengo saioek nola jongoien. Bueno, beraz, hauzan, bigarren eguna, hirugarrengo bat egongo da, laugarrengo bat ere bai, virus santu honek usten badigu. Eta, bueno, urrengoa maietzean da, nik guain egutegi eukiko banuke horren, esango nizuk, ez egun, baina esango dugu, bihanduko dugu, maietzea 8 datorkit burura, baina igual ostirala da, eta larun bat abeatzea ez dakit. Baina bihanduko dugu, bihanduko. Eta horrengo saioa izango da, mistikoen aportazioa espiritualtasunari, kristautasunari. Eta horren nik emango dut, ez naiz adituaz mistikoena, baina Santa Teresa izango da, batez ere. Eta iake Santa Teresa aipatu dudan esan nahi dut, Unaik esan du bat hirutan banatzen da. Lehen bazan liburu bat bitan banatzen da, maoismoaren inguruan. Bat hirutan banatzen da. Santa Teresak esaten du, bat 7 banatzen da. Osea que bat da bizi prozesoa personarena bat. Eta espiritu bilbideare bat. Eta gero, 7 banatzen da, 3 banatzen da. Baina klabe da,
da, Santa Teresak aurreratu egiten dut, ematen duen klabe bat, hauxe da. Aurreneko fase baten, berak esaten du, entzuten dula, bilatuz nazazu zugan, buskame enti. Eta hor duen gure alegin guztik, ez da nahi izan du. Da baina horrek muga badu fededun baten zen. Eta azkenean entzuten du, búscate en mi. Osea, abandonatu zaitez, fiatu zaitez, jainkoaz. Zuk esan dezu, hirugarrena. Bueno, hori, Santa Teresak zazpita manatzen da, baina hori da, klabe bat, bizitzan. Bueno, zaten du, bakoitzak bizi behar du bere prozesua, eta bakoitza du beria. Bueno, hori izango dugu aurrengoan. Beraz, eskerrik asko etorri zeraten hoi, onutzaino, entzuten egon zaudeten guztioi, eta animo, virus zea honek ez digun bizitza erabatan kasgora jartzen, aurrera indezagun. Eguerdion, agur.